Nik uste dut hezkuntza itunaren inguruan, udaberriko ituna oso garrantzitsua izan zela, gero itun hori lege egitasmo edo aurre egitasmora eraman denean guk gabezia batzuk ikusi ditugu, baina oraindik ere badaukagu denbora, eta uste dut patxadaz eta lasai lortu behar duguna dela akordio hortan, akordio politiko hortan jasotakoa legera eramatea. Eta uste dugu Euskal Herria Bildu izango dela gainera hori horrela gertatu dadin bermea. Uste dut ez ditugula eskenatokiak aurreratu behar, egin dezagun lan alasai, hau oso gai sensiblea da, herritar asko, eragile asko, zalantzatan eta usnarketetan jarri dituena, normala dan bezala, egin dezagun lan lasai eta lortu dezagun akordio hortan gauzatu genuena legera eramatea. Kolpatuko duen Euskal Herria Bilduren aldetik inola ez lan egingo dugulako muturreraino egindako akordioak iritsi daitezen legeraino. Greba honen aurkako mobilizazioak izan dira eta barkatu, lege honen aurkako lege proposamen honen aurkako mobilizazioak izan dira eta biharko greba bat ere deitua dute ela lab eta estila sindikatuek ze iritzi duzu horren inguruan. Ba begira, oraintxe minutu gutxi barru Euskal Herria Bilduk eta labek agerraldia egingo dute eta itun honen inguruko hainbat xehetasun emango dituzte, baina argi daukaguna da guk langileen aldarrikapenekin bat egingo dugula. Hezkuntza eragileen artean badago sektore bat hezkuntza publikoaren aldeko apostua eskatzen duena eta horrekin batera zuzenean itunpeko sarearen pixkanakoko desagerpena ere eskatzen duena. Pribatu izan nahi badute izan daitezela, baina itunik gabe esanez. Horren aurrean zein da zuen jarrera? Begira, guk uste dugu akordio politiko honetan konfluentziaren bidean hartutako erabakiek eta euskal hezkuntza sistema guztiaren buru jartzeak bermatuko duela hori. Euskal Eskola Publiko Nazional baten apustua egin du Euskal Herria Bilduk eta hau guretzako da erdibideko urrats bat. Premiazkoa da hezkuntzari erantzuna ematea eta gure euskal hezkuntza sistema propioaren alde egiten dugun bidean, egin nahi dugun bidean eta Euskal Eskola Publiko Nazional baten bidean egin nahi dugun urrats sail horretan, uste dugu erdibideko gune interesgarri eta emankor bat izan daitekeela, lortu dezakeena eskola publikoa indartzea, euskara indartzea, lekuko erakundeetatik eta eskoletatik nolabaiteko harreman emankor bat gauzatzea, segregazioari aurre egitea, baina esaten ari naizen hauek guztiak oso gauza potoloak dira eta oso garrantzitsua izango da hauetan guztietan ere eskola eragileak tartean izatea, herritarrak tartean izatea, badirelako aldaketa batzuk, errotikako aldaketak direnak eta guztien inplikazioa beharko dutenak. Gauza batzuk paperean oso ondo idazten dira eta oso ondo eusten dira, baina gero urratsak eta iraulketak egiteko guztien parte hartzea beharko du. Eta hoietako bat da segregazioa.